Pianoa jotzen badaki, eta gitarra lagun daukelabe gustora jarduten dau Aramaixoko Sara Alonso Gazia kantuan. Ahotsari lagunketako erabiltzen ditu instrumentuak, kantatzia da eta Alonso geixen maite dauena. Bakarlari jardun izen dau, azken aldexan formatu horretan agertoki gainean izan ez badabe, baina gogotsu dau sortzen dabilen kantua jendaurrien erakusten jarraiketako. Taldian musika egiten be asko gozatzen dau, eta alari da, Aretxabaletako Nil taldian piano jole eta abeslari. Eta hotza dauka, lanerako tresnabe. Komunikazio ikasketak egin ditu, eta Gazte Irratian esatai lanetan diardu gaur egun. Maiaren bueltan laugarren hanka bat ere badugu, eta bera da Sara Alonso arratsaldeon. Atzaldeon! Zer modu, Sari? Nagoen betxo besteleku baten kokatu da pixkat bizkarra. Noiz hartu zeuen lehenengo instrumentua, eskutan? Eskutan? Nik uste 8 urte naukenien edo. Biolina hartu nahuela. Biolina? Bai. Zerati biolina? Zalantzan egon nintzen, en plan, biolina edo pianoa, baina garai hortan plaza mugatuak zauzen eta hor sartu nintzen azkenien, biolinen. Pianoan espinatxoa apurtxoa geratu jaten eta biolinen sartu nintzen. Biolina parka bin zeben gero eta piano hartu zeben. Bai, nik uste horregatik izen zala batez, behar zintzelako biolinakin egon nintzen 3 urte edo 8 urte nauken. Hortan hasi nintzen nien, 3 urte egon nintzen hor, itxin nauen eta etxien hasi nintzen pianoakin trastetan, pixkat, belarriz, intuitiboki dana, Larraitz Arriola bengoa, gaur egun dana musika eskolako zuzendari. Aramaixokoa. Hori da. Garai hortan berak ez zauen musika eskolaik hemen. Eta nik guanak isen berak entrau nintzen pianoko karrea zaukela ja. Eta eskatu notzen, en plan, alko zutezunen piano klase batzuk. Da pianoa erabiltzen duzu kantuak sortzeko? Oin bai, gehixen bat bai, egisa da askotan, azten azela pianuakin, denbora luze bat baldin manau pianuakin esaten dut, hartu gitarria eta beste iso batzekin hartzen dute gauzak, Baina egisa pianuan konfiantza gehixau dauketela gitarrean baino. Baina, bueno, bisek erabiltzen ditut, batez beha botzai laguntzeko, Eta lehenengo alde izabestu zeuen jendaurrien akordako zinake, noiz? Hombre, akordetan azela. Bai, gaina kariño askokin akordetan azorrena, Nun izan zen? Nire auzoko jaixak San Juanetan, organizetan zen kontzertu bat, auzokuena, baina, kaleko jentia behoeten zen. Eta hor egun baten, akordetan az, enotzela ino bezei esan, kantau inauela, preparo nire etxien, hartu nahu mikrofono eta kapela kantau nahuen, eske, lotzia eta gana, muten duz hortan pentsetia, baina... Hau zarta, Bai, nire gurasoak geratu ziren, baina... Zetan dabil, nire aitak beti izaten duz, geratu zala urpege batek edo... Zetan dabil. Eta hori, gutxi gora bera, noiz izan, zenbat urte euketzun zuk? Nik eukiko nauen, 11 urte, 12... Eta gero horra segitzen, zela urtero itxen gauen kontzertuak eta junta guitzen pare bat pertsona, Idoia Zurmendi tartien, Amaia Arregi, Leire, Irati Lasaga bai, eta sortu ginen romeria modukon talde bat, baina akustiko formatu bai, Osa, trikitisa zaukogun, baina gitarra akustikoa bai. Aramaixoarrak danak? Bai, danak Aramaixoarrak. Eta, Nun geratu zan hori? Jo, politxa izen zan, ze guretako esperimentu moduko bat izen zan, eta hori, jo, basiera moruen oso oroitzapenena. Bizitzan sarri erakusten du, badena eta ez dena, inoiz atzatuan indu ere, galgozo hartu nauen. Da kantuak sortzen noiz hasi zinen? Ze zeure kantu bat eskeniko dozu gero? Bai, hori nik uste, pixka berando izen zala, Izarrakaleaneko saio hori irabazi ostian, hori horrek marka zuten esateko, igual zure kantuak hasi bizara itxan, noin arte lantzau barik ninguen, eta guai, nik uste duten 2016 izen edo hasi nintzela nire kantuak itxen. Eta zeri kantatzen dutezu, Sara? Nik? Barruen dauen amorrua ataten duzu? Nik kantetan dutat asko barne gatazkei eta barne gatazkei batez be. Gero gixe da askotan, bai hartzen ditutela kontautako gauzak adibide moruen,
Baina bakarlari moduan jarduten duzu, horixe da zure naixa, baina taldean be gustora jarduten duzu. Eta nil taldean zabitz? Bai, hori zen da pixkat oin bakarlari moruen etenda daukete proiektua. Bai da gauza, guroten arretoma, ustakitzen da noiz, baina aldiak beste gauza batzuk emunduzta, eta egiz esan da, denpori azpina itxen dozu jenteakin, konektau itxen dozu musika beste modu baten hasten zara ikusten, entzuten asko eurak zerritzen dauean. Eta gero komunikazio ikasketak dituzu, eta zure lan tresna hotza izaten jarraiketan dau gaztean zabitzelako, esatari lanetan. Bai, eta hori da gauza bat, hortaz oso pusik nagoena, bai, egiz esan da irratisa karreran deskubriru nagoen, enak isen guztutan jatela, baina, bueno, jentiak esate zuzten, balixo dozu ontarako ni oso eroso ninguen, bai, eta joanaz, probetan, eta ikusi dut oso komodo nagoen alor badala. Eta sare sozialak, zemuz moldatzen zara zu sare sozialekin? Atez bera biltzen dut Instagrama. Bizualaua da, adibidez, bidizuak eta publiketako storiesak daukot, bestiak, eta nik erabiltzen dut desente gainera, bai. Erabiltzen duzu eta erabili biherra dauela uste duzu? Bai, ontsa momentu honetan artisten dako bai uste da plataforma bat oso oinarrizkoa. Lehen kartelak pegetian eruten zan asko, eta oin jarraiketan da hori eruten, baina beste modu baten ez, eta jentiak talde bat ikusi nahi badauzu zainekuan, itxan dauena da bere Instagramera jo. Segitxo sartuko gara eta ze kantatuko duzu, zure kantu batekin zatoz? Bai, eta ekarri dut hau batez bez, bueno, aspaldi ez dutela joten, bada kantu bat Jon Galdosekin batera konposatu nagoena letra, lehen izan gauen olako keda batzuk sormen handako eta benetan funtzionetan dagoela gauza horreik. Eskerrik asko zara, plazerra. Y es que a veces el silencio me despierta por la noche, preguntándome por qué intentas vivir sin ti. Y es que no sé ver lo que hay en mí. Es que a veces el silencio me desvela por la noche, cuestionándome por qué no lo haces por ti. Y es que no sé ver lo que hay en mí. Desconozco cuál es la cornisa que me pueda hacer subir y verme desde lo más alto, lejos de aquí. Desconozco cuál es la sonrisa que me pueda hacer feliz, viéndome desde lo alto, lejos de aquí. Y puede que solo así logre por tan solo un instante estar aquí. Y puede que solo así logré por tan solo un instante estar aquí por mí. Desconozco cuál es la cornisa que me pueda hacer subir
y verme desde lo más alto. Lejos de aquí, desconozco cuál es la sonrisa que me pueda hacer feliz, viéndome desde lo alto, lejos de aquí.